kontatuko dizut. Baleak oso handiak dira. Entzumen oso ona dute. Begi oso txikiak dituzte. 60 tona pilatzen dute. Euskal baleak 15 metroko luzera zuten. Planktona eta krila joaten dute. Pizarra oso kiskurra dute. Ikusmena txarra dute. Euskal baleak orban txuriak dituzte. Bizkarrean bizurla dituzte ura ateratzeko eta airea eta nazartzeko. Hori agertzatu zen azken balea. Amaren zabeletik jaiotzen dira. Talaiaria beti zegoen talaian gauetan eta goizetan.